Primeran, bebi. 61 Entzuleen galderak. Kaixo, Erasmus egitasmoan parte hartzeko aukera dut. Leku bat eman ditate. Poloniara joango naiz. Krakoviako unibertsitate batera joango naiz. Agian inozotzat hartuko nauzue, baina ez dakit non jaso informazioa. Ez dakit, aholkuak edo jaso nahi nituzke bidaiatu aurretik. Eskerrik asko. Egunon, aurten opor luzexeagoak ditut eta lankidetza proiekturen batean parte hartu nahiko nuke, baina ez dakit nora joan. Nire buruan Latinoamerikara joatea dago, baina behar bada izango da premia handiagoa duen lekurik. Ze hartu beharko nuke lehentasuntzat? Premia handiena duten herriak? Non moldatuko naizen hobeto? Ez dakit, hizkuntzagatik edo dena delakoagatik. Zer gomendatuko zenidakete? Mila esker. Egunon, langabe nago, eta azken aldian pentsatzen ari naiz atzerrira joatea lan bila. Baina ez dakit nondik hasi. Ingalaterra dugu leku idealtzat. Lana egiteaz gain, ingelesa ikasteko aukera bikaina delako. Baina zein aukera izango nukean lan egiteko, formazio berezirik ez badaukat. Zorionak saioarengatik.